Bien. Arratsaldeon, buenas tardes. Bienvenido. Ongi etorri prentxaurreko honetara, Erwick filmaren prentxaurrekora, atal ofizialean dago, 69. zinemaldian. Filmari buruz hitz egiteko, hementxe dugu, ditugu lau gonbidatu. Romala Garai, antzezleetako bat, Lucil Jalilovic, da, ko gidoilaria eta zuzendaria, Alex Lowther, bere interpretatako bat, eta Alex Cox, bera da, ko gidoilaria. Bueno, galderekin hasiko gara lehen bailen, baina ezer baino lehen, ondo legoke, Lucilek, pixka bat, aurkeztea Erwick, azaltzea, zergatik erabaki zen eleberri hau egokitzea, testu lilduragarria, baina erronka handia egia esan. Ze beste baten testua izanik ere bere aurreko filmekin asko lotzen da. Bueno, frantses hitz egingo dut. Eta nik Brian Catlinen liburua irakurri nun, Brianen lagun batek esan da. Eleberria oraindikan ez zegoen argitaratuta. Eleberri liluragarria da, oso misteriotsua, oso aberatsa, elementu asko ditu, nire atentzio asko deitzen zutena. Eta sentiarazten ninduten, ba oso gertu, historiengatik oso gertu, eta hori gustatu zitzaidan. Gainera, nik ezagutzen ez duen lurralde batean sarrarazi ninduen. Gizon bada pertsonaia maskulinoa, heldua, bera da pertsonaia nagusia, eta ez da neska. Hori gustatu zitzaidan, ze nire gainerako proiektuen kontrakoa baita. Gustatu zitzaidan zentzumenezko partea, eta sakon nola aztertzen den, eta gero baita ere alderdi misteriotsu hori, ere, non aurkitu egin behar den, bidea norberak bere bidea aurkitu behar duen. Irakurleak askatasun handia izaten duele berrien, eta horre bultzatu ninduen nire bidea aurkitzera eta nire azalpena ematera. Hortzen historio hori izotzezko, hortzen historioa, eleberrian nahiko abstraktua zen, baina baita ere oso erakargarria, eta horrek asko deitu zuen atentzioa. Ditu ziren atentzioa. Lehen galdera, zorionak filmagatik, nik galdetu nahi nuke, soinuaren tratamendua eta argiztapenaren tratamenduagatik, oso bereziak iruditu zaizkit. Nola izan egin zen duten lana hori lortzeko? Eta gero jakin garri bat dut. Berba dauker nago, baina hasierako izenburuetan iruditu zait Warren Ellisenen izenek usteako izpenean ezaket ondo irakurri dudan, edo ea ondo irakurri dudan, eskerrik asko. Warren Ellis. Warren Ellis, bai, nik eskatu nion, ea filmatzen hasi aurretik, galdetu nion, ea musika egin nahi zuen filmaren zat, eta nuen pentsatu pieza melodiko batean, baizik eta soinu testuretan. Eta Warrenek esan zuen, baietz, interesatzen zitzaiola. Baina ez dut musika egingo irudiaren zat. Eta filmatzen hasi aurretik Warrenek pieza batzuk bidari zizkian. Oso interesgarriak, ez nekien erabilial izango nituen edo ez. Ze nire ideia etzen musika asko jartzea. Eta hain zuzen ere nik erabili nuen pieza asko edo bereziki gustatu zitzaidan. Ze Martenot uinekin egindako lan bat baita. Eta musika tresna horrekin, Martenot uinak, ba, musika atemporal bat sortzen zuten. Eta musika horrek oso ondo funtzionatzen zuen filman. Gainera, pieza honek, ba, Albertek protagonistak, edalontziak aztertzen dituenean, horrek trantze momentu bat eransten dio. Eta musika pieza horretan
bereziki horregatik, hor emantzi den ideia hori, Albertek miresten dituenean ontziak, ba, musika hori jartzeko Warren Ellisek, musika pieza batzuk jadanik idatziak zituen eta interesgarria iruditzen zitzaidan, pieza hori errepikakorra izatea eta intemporala dena alde batetik. Eta musika pasarteai Augustin Bidarkekin batera egin zen, ez bakarrik Warren Ellisekin. Eta irudiarentzako eta argiztapenerako erronka zen apartamentu batean filmatzea pertsianak etxita eta argiztapenik gabe. Argia filmatzea erdi ilunetan, etengabe, ko ilunpetan. Ipuin gotikoetan bezala, non ekintza iluntasunean gertatzen den. Hori zen filman egin genuena. Eta argazkilaritza zuzendariak, hain zuzen ere, apartamentu itxi batean filmatu zuen argiri gabe, eta oso ondo lortu zuen, lortu duena oso esklusiboa izan da, eta oso limurtzailea seduzitu egiten gaitu, eta baita ere plano finkoekin filmatu nahi genuen funtsean, ba, margolanak balira bezala. Eta soinuari buruz, ba, nahi genuen filma isil bat egin, iluntasunean, isilik esan dudan bezala. Eta isiltasun hori bete egin zen Kenia Sumotoren lanarekin, eta berak egin zuen soinu muntaia filmean. Eta alegindu egiten gara isiltasun momentu hori mantentzen misterioa sortzeko, batez ere apartamentuaren barruan, gero soinu gehiago entzuten dira kanpoan, eta baita ere elkarrezketak daude. Galdera bat hemen. Lehenik eta behin, zorionak filmagatik. Hemen nago, hemen txe bai. Jakin nuen nian etorri bertzen nuela zinemaldira, jadanik horrek unkitu ninduen, hau da, puntu, beste puntu bat zinemaldira juteko. Ze jokalaria izango bazina, futbol jokalaria izango bazina, egongo zinake onenen artean, Paris Saint-Germainen egongo zinatekean, egongo zinateke jokatzen. Oso ona zara, oso ona. Eta galdera, bonbi galdera ditut. Basoa, hori da zure puntuetako bat, bai, Kanariasen egintzen nunera aurrekoan, baina hemen, basoa ere asko gustatzen zaizu. Historian zegoen basoarena edo zuk jarri zenuen zuk nahi zenuelako. Hau da basoaren parte hori eta jauregia basoa ondoan duela, hori ikusten da sekuentzia batzuetan. Eta bigarren galdera. Neska hori aukeratu zenuenean, ze neskaren antzezpena da guztiz zoragarria, ezoikoa, impresionatu egin ninduen, eta ez da erraza umeekin lan egitea, beraz, bi galdera horiek ditu zuretzat. Eta ez dago bi hiru izan gabe, ez dago bi hiru izan gabe, eta horrekin dena esaten dizut. Bueno, eskerrik asko, gustatzen zait jokalariari buruz esan duzuna San Germain kontu hori, benetan ez duen espero. Eta neskari dagokionez, bueno, bai, entzun du, bai, ulertu du, bai, Romola, bai, esan du oso ondo egin duzula zure rola. Eta bigarren galdera, bai, basoa, bueno, ez dago basorik, bai, basoa dago, ez? Zuk basoa ikusi duzu, bai, bueno, parkea esan nahi duzu. Bai, natura pixka bat dago filmean. Eta une horretan, ba, ieserako momentu bada. Mundu klaustrofofiko horretik at. Eta bai, hori eleberrian zegoen, parketik paseatzera joaten dira, eta umea uretara erortzen da, neska.
etzen gaztelu bat edo jauregia izan baizik, eta nola baiteko klinika bat zen parke batean bidezkaz. Bet, eta elementu horiek asko gustatu zitzaizkidan liburuan. Baina, bingoagatik, ez da naturan egindako film bat, baizik eta da film bat etxe bat emarruan, handenak giltzapetuta daude, Alberten buruan, bere etxean, dekoratu batzuekin, eta zailak dira kokatzen. Ba, puzle baten piezen antzera. Hemen lehen hilaran, dugu Romola Garai hemen txe dugu. Zora garria agia san. Galdera bat duguan, Kaixo, Luzil, Brasilik, bi galdera ditut zuretzat. Filma oso misteriotsua da, eta defini genezake modu askotan. Baina nik sensazioa daukat bakartasunari buruzko azterlan bat ikusten ari ginela, ze bere arimaren itzalak ikusten ari da pertsona jaitzikungo zenuke pixka bat ingurune horri buruz, hau da, bakardade horri buruz, filman hain nagusi dena. Eta bigarrenez, ezinezkoa da filmat horrela ikustea Kafkan pentsatu gabe. Kafkan literatura, referentzia izan alda Kafka zuretzat filma egiteko orduan? Balzac. Le roman se passait en Belgique et pour moi c'était plutôt l'Europe centrale. Je pensais plutôt à Vienne et ce monde-là et à Freud. Voilà, puisque c'est une histoire de répression, enfin de passé, de souvenirs occultés. Iragana pentsatzen ari da Bienan. Eta hori da leku nagusia, baina niretzako film hau Alberten erretratua da. Hau da, norbait oso bakarrik dagoena, nahasmen handia duena, eta oso gaizki dagoena bere iraganeko kontuekin. Eta erru handia sentitzen duena seme alaba bati buruz. Eta neska honen formarekin agertzen dena, eta hori da. Bez, galdera hau egingo diot orain gidoilariari, eta pixka bat azaltzeko zeintzuk izan ziren eleberri hau egokitzekoa. Ez da erresa pantailara eramatekoa. Bai, zer diozu? Nik uste dut erabaki egin bartzela zer utzi kanpoan eta zer etzen sartzen historioan edo filman. Eta hori da eleberria irakurtzea bezala eta gero berriro amestea eta horrelako zerbait da. Zer lortu nahi genuen? Gauza bikainak daude eleberrian eta zoragarria da. Baina ez dira gure Albert parte izan, eta ez da ere gure Alberten errutasunaren parte edo Alberten desira. Nik ez dut uste desira esan dezakegunek eta moztu egin behar izan genuen. Eta askotan gauza batzuk kanpan uste zaila zen zezoragarriak ziren eta beste Erwick bat egin genezake. Baina, aldi berean, ere post handia izan zen. Gozamen handia. Brianek esan zidanean, hau da, oso esperientzia harrigarria izan zen, oso, hau da, irudi bat izan zuen. Eta nik Luzilel pentsatu nuen. Luzilentzako filmea da, baina nik irudi pare bat besterik ez nuen. Eta hau film bat abaten antzekoa izan da. Eta gero ikusi zituen Luzilen filmak, eta benetan, gero ondoren idatzi zuen liburua bizkor-bizkor, Luzile emanion, eta horrela sortu zen dena. Erronka bereziak izan altzen dituen filmak egitean. Ba, zerbait esan nahi nuke. Brian Catlinekin gauza bat zoragarria gertatu zen. Brian Catlin idazlea da, baina baita ere artista plastikoa da, eta performantzak egiten ditu, eskultorea da bera ere bai. Eta harreman ludikoa du egiten duen guztiarekin.
eta libre uzten dugu. Eta hau oso interesgarria izan zen. Berak esan zidan, nik ez dakit zer egingo duzun nire. Ez du jakin nahi zer egingo duzun nire eleberriarekin. Nik askatasun oso ematen dizut, eta nik esan nion traizionatu egingo zaitut, eta berak esan zidan, bueno, ba oso ondo irutzen zaizuk ni traizionatzea. Eta askatasuna eman zigun. Lan... konzentrazio lan bat izan zen elementu batzuetan. Gauza asko zeuden Alberten iraganean, eta gu oinarritu egin ginen Magin historian bere emaztea hilik, eta neskaren auzia, ba, ematen zuen iragana eta oraina elkartzen zen puntu bat zela. Bueno, lehenik eta bin zorionak filmagatik, eta nire galdera da Alexentzat. Hau da, bere pertsonaiaren interpretazioari buruz, ea ondo egokitu zen Laurenz era, ea prozesu horrek bere karrera profesionala markatu zuen, ondo egokitu zinen, eskerrik asko. Eskerrik asko zure galderagatik. Gogoratzen naiz, Romularekin hitz egin nuenean, arkitu ginenean platoan, Bruselan, berarekin hitz egin nuen eta ematen zuen, sartzen ari ginela Luzileren ametxean, eta gu pertsonaia ginela bere amets horretan, sukarrezko amets horren barruan, eta berehala filmatu genuen kanpoalde horietan, eta hor kanpoan zegoen giroa, horrek zer ikusia zuen kalean egotearekin, horren beste kez egon, tabernetan, kanpoaldeak ere bai, hau da, oso giro trinkoa zen, eta benetan trinkoa zen inguratzen gintuen giroak, eta ingurune horrek eramaten utzi gintun. Eta benetan, plazer handi izan zen. Esplikatu pixka bat nola izan zen zure esperientzia. Ze imaginatzen dut, gainea film hau oinarritu egiten dela, ez du elkarrezketa asko oinarritu egiten da beste baliabide espresibo batzuetan. Eta kontatu pixka bat nola izan zen esperientzia. Bai, bueno, nik ezagutzen nuen Luzileren lana, beraz banekien nolako filma izango zen. Baina normalean zu filmat egiten duzunean, eta aur antzezen duzunean, normalean zoaz soldadu utxa zara, eta zuzendariaren irudi eman nahi duzu, zer esan nahi duen filman, eta bere ikuspegi erakutsi nahi duzu, eta lan horren parte izaten zara. Hau da, publikoari kontatzea zer pentsatu behar duen munduarei buruz, baina filmat egiten duzunean, eta bakarrik harreman demokratiko bat izan nahi dutenean publikoarekin, hau da mundu guztia etorri daiteke eta bere ikuspegiak trukatu, hau da ze gertatzen den filman, hori adierazi. Esperientzia bat gehiago da, komunean. Zuk egiten duzun lana antzezle gisa desberdina da, Luzilek utzi zigun gure esperientziak ateratzen lan sormenezko lan horretan. Eta Alexek esan duen bezala ametxean gaundenez gero, ba hor egon gintezke edozen arrazoirengatik. Eta hau, ez da oso normalean gertatzen eta lan egiteko modu demokratikoa da. Han beste galdera bat, bai? Bai, mikrofonoa. Egunon, kaixo, mil esker zuen filmagatik asko gustatu zait. Iruditu zait film iluna dela. Zaila ulertzen, eta lehen ikustaldian zaila da ulertzen egia esan behar bada, bai ametsak daude tartean, eta gogorak hartzen didate Edgar Allan Poe. Nolakoa zen giroa eta atmosfera zuen artean, platoan, setean, orain denak, ba, bueno, irribarretxu zaudete, eta ala ikusten zaituzte, baina nolakoa zen giroa filmatzen ari zinetenean, nolakoa izan zen filmatzeko esperientzia, ba, ez ginen Albert egia san, eskerrak. Bakoitza gu geu ginen, bakoitza norbera zen. Esan nahi dut.
eta filma fabrikatzen ari ginen, noski giroa, filmak eta ketzuen inolako zerikusirik filmaren emaitzarekin, filma bukatuarekin. Egia esan, apartamentu horren barruan denbora luzean egon ginen filmatzen, eta denbora bat igaroa ala, ba, egia esan, han ere ito egiten ginen gu. Eta hasi ginen bi egunekin, bi filmatze egunekin, neskarekin hortzen sekuentziak filmatzeko. Hortzen sekuentziak filmatzeko neskarekin. Eta nahiko zaila izan zen, Romolarekin. Nahiko, bueno, zaila izan zen, ze keinuak oso zehatzak izan behar zuten, eta tresnak ere bai, eta neskak egia esan oso pazientzia handia zuen, eta oso kontzentratuta zegoen bere lanean. Eta han gelitu zen orduak eta orduak eserita alki horretan, jendeak gauzak sartzen zizkiola. Hauan osagaien arduradunarekin, eta gero bat daude dekoratu batzuk, ba, bueno, giro bat ematen dutena. Aintziraren eszena oso parke ederra da, udazkenean, hotza handia egiten zuen egia esan. Eta giroa depresibo xamarra zen. Ez filma egiterakoan, baizik eta giroan, agertokian, eta Romana ez da erortzen uretara beste bada, beste doble bada, baina oso momentu gogorra da, momentu oso emozionala da. Eta filmaren fabrikazio oso desberdina izan zen. Gauza bat esan nahi nuke egia esan. Filmak eta COVID bitartean egin genuen, pandemia bitartean, eta horren pozik geunden filmat egiteko aukera izateaz hain garai txarretan, depresioak entzen zigula. Hau da, benetan emozionantea zen, oso pozik geunden lanean ari ginelako. Eta zuek? Placer bat izan zen egia esan. Eta gainera garai hartan, COVID garai hartan, ba atsegina izan zen, atsegin handia izan zen lan egitea. Hori bakarrik ja atsegin handia zen. Baina filmatu nuen lehen eguna Romolarekin parke horretan izan zen. Eta urrengo eszenan tabernan egin nuen. Eta film honekin itzuli nintzen pixka bat pentsatzera ze atsegina zen giro trinko hoietan sartzea. Ezin dut beste modu batean azaldu egia esan. Platoa oso konzentratua zegoen eta oso isilek egia esan atsegin handia da. Ze uzten dizu egun osoan lan egiten. Oso zentratuta baitzaude eta lagundu egiten baitizu zure lanean zentratzen, baina baita ere funtsezkoa zen filmatu ziren eszenentzako. Batzuetan bi pertsonaiek ez diote zer esaten elkarri, baina zerbait oso fuerte agertatzen ari da bien artean, beraz horre guztiak ekarri zuen. Eta horrek benetan lagundu egin zidan, eta eskeneko sekuentziak non Celeste baduen amets bat Albertekin eta gero azkeneko momentua kosk egiten dionean eskelterrekin eta momentu hori ez da komunak eszenak ari dira interpretatzen non nik honen ulermena dokot, baina ez du bakarrik esaten ari zer esan nahi duen hori. Beraz, hor elkarre konfiantza bat gertatzen da giro horretan eta jendea horrela ari denean. Eta berez ez da oso normal hori horrela izatea. Zoragarria iruditu zitzaidan Belgikan filmatu alizatea. Romola Polk ez dago gaur egun, Alberten pertsonaien galateratik zetorren, eta nik ezin izan dituen asko ikusi. Lehendik. Ez genuen lehendik gehiegi entzeatu. Romanarekin egin genuen lana, ez erkarezakuten nuen, baina Romola eta Alex eta Paul iritsi ziren berandu
iritsi ziren errodajeren aurretik, eta giro horretan erori ziren zuzenean. Ez genuen gehiagien txeatu, ez nekien oso ondo nola egin arekin eta giroarekin. Eta ni dekoratua sartu nahi nuen, lehen bai lehen, jantziekin eta mundu bat sortu nahi nuen haien inguruan. Eta hor antzestuko genuen eta fabrikatuko genituen elkarrekin pertsonaia horiek. Oso zuzen duaz egoen, baina oso libera zen ere bai. Romulak hitz egiten du azkeneko sekuentziez. Guk bere gelan dagoen eszena filmatzen dugunean, trantzean dagoenean, ba, egia esan ez genekien oso ondo nola erakutsiko genuen. Eta Romola gauza harrigarri bat egin zuen. Berak trantze hori erakusten zuen, beti pixka bat kanpoan zegoen, baina bere pertsona egin erazigin zuen, ze kolorea eman zion pertsona jari. Nik uste dut hori jolas bat dela. Ni dirutu zeren jolasten ari ginela, nahiko jolas astun eta sinistroa behar bada. Baina ondo pasatu genuen, eta Romanari galdetu dezakegu, ea, beak ondo pasatu genuen edo ez. Ba, eskerrik asko menoteagatik eta filmagatik. Filmaren, musikaren inguruan ere badabil filma, eta oso interesgarria iruditzen zait soinu bandaren kontua, ze atentzioa deitu dit. Ez dakit partiturari buruzko harrak egon diren, eta nahiko nuke jakin horrek musikak lagundu egiten dizu ere filmean sartzen. Eskerrik asko zuri. Lehen esaten nuen bezala, nik Warren Ellisi eskatu nion ea musika batzuk egingo zituen, baina esan nuen, bueno, ez duzu zerta musika asko sartu. Soinu testurak behar ditugu, ze ez dago gidoia askorik, ez dago hitz askorik. Eta nik banekien lan bat egongo zela, musika gai baten inguruan, frigorifikoaren lanpararen hotsa esate baterako, eta hori asko landu genuen musika. Eta soinu muntatzailearekin. Horrekin landu egin genituen elementu horiek, musika elementu bat gehiago izan zen, baina pentsatu genuen, bueno, ez gara musikan oinarrituko. Hau da, utz dezagun musika dekoratu hori egon dadila. Osor dezagun unibertso bat soinuarekin, baina historio horri bakarri dagokion soinuarekin. Kanpo aldeko soinuekin, eliza baten kanpaiekin, trenarekin, baina hau narrazioaren parte da. Hau da, gauzaso konkretu batekin lan egin genuen, zeintzuk dira etxe honetako soinuak, kanpoko soinuak. Eta gero musika, bueno, bakarri funtzionatzen du trantze momentutan. Hau da, aurkanta bat balitz bezala, errepika bat balitz bezala, denbora guztian musika pieza berbera da errepikatu egiten dena, eta etzen erraza, soinu montazaleak esan zuen zaila zera, zenula, etzegoen soinu askorik, ba soinu bakoitzak pixu handia zuen. Eta errezatzen nastea pixka. Nik uste dut oso ondo lan egin zuela, egin zuen autaketarekin, soinu autaketarekin. Eta gainera kolaboratu egin genuen testura, soinu testurak egin zidun norbaitekin. Hau da, geruzen antzera, soinu estratu antzeko zerbait da, geruza bat dira, testurak dira azken batean, ez da soinua baizik, eta soinu geruzak dira. Lehen zatiaren isiltasun hori iraunerazteko batez ere. Kaixo Romulak esan duen bezala duela gutxi, hor badago modu bat zuzentzeko demokratikoa, eta hori eragina du ikusleengan ere bai. Ni batez ere hortzek deitu diate atentzia. Ni txikian nintzenetik, ba, bueno, beti eriotza simbolizatzen zuten eriotzan, eta ze interpretazioa egiten duzuzuk hortzen inguruan? Bueno, ba, ez dakit. Hain zuzen ere, nik ez dakit.
Nik uste nuen filmekin aurretik zerbait banekiela, baina gero egia esan enekien. Niri eleberrian gustatu zitzaidan nahasketa, hortzen nahasketa. Oso bizia da, oso potentea da, oso trinkoa da, sendoa. Eta gainera, kasu honetan izotzezkoak ziren eta urtu zitezken. Eta irutu zitzaidan harrigarria gogorraren eta bigunaren arteko harremana. Eta filma egiten hasi ginenean, hortz protesiko batekin egin genuen. Eta alegin dugintzen ikusten zen izan zitekeen testura hori. Izotzezkoa balira hortzak nolakoak izango lirateke. Eta konturatu ginen hortzak hortz normalen antzekoak zirela. Izotzean modelatutak eta hori egia esan ba, horrek zapuztu egin gintun. Ze izotzezko hortz hoiek ba, bueno, ez ditu gauzak egia aldatzen. Baina agian Albert, hau da, izotzezko hortzak izatea, eta beti berriak egin behar izate hori, ba, neska osatu egin behar duz, hortzak falta zaizkio beti. Eta egiten du modu irrazionalean, hau da, berregin egin behar ditu hortzak egunero. Eta hori da bilatzen ari dena berba da pertsonaia. Eta neskak bere beharra du egunero hortz berriak izateko. Eta hori da bere motxila, hori da bere pixua, hau da pixatzen duen zerbait, eta berriz ere hasi behar du egunero, ezin du neska oso bat izan hortz iraunkorrekin. Bueno, ez dakit esan nahia zein den berbat galdetu barko genioke Freud doktoreari zer esan nahi zuen horrekin. Galdera... Bueno, normalean ez dut abusatu nahi izaten prentza aurrekotan. Baina lehen komentatu duzu, pandemia zitze egin duzu, eta egia esan pandemia kalte handia egiten ari da gizadian. Baina gainera kulturan ere kalte handia egiten ari da, eta galdera izango litzateke Luzilerentzat, nola dagoen egoera Europan, Frantzian, nik badakit Frantzian asko laguntzen duela zineman, asko laguntzen duela zinemari, baina nola dago egoera benetan? Nola ikusten duzu zu pandemiaren egoera? Hau da, pandemia gaur egun dagoen moduan, nola ikusten duzu zinemaren egoera Europan? Frantzian, oro har, esan genezake, eta mundu osoan ere, oraindik ere ez gara okerrenetik atera, nire ustez, baina Frantzian, urte betez, urte terdiz, zinemak aretoak itxita egon ziren. Etzen estreinaldirik egon. Orain, ireki egin zituzten berriro aforoekin, gero berriro itxi zituzten, berriro ireki zituzten, oso zaila izan da egia esan filmak erakustea zinemaretoetan, pandemian zehar. Frantziako sisteman laguntza dexente daude zinemako izpenaren zat. Eta horrek, bueno, parte bat lehiatilatik dator eta bapatean etzen ikuslerik eta orduan finantzak eta iturria handi bat galdu zen egile zinemaren zat. Eta horrek ondorioak izango ditu datorren urtean edo berba da bi urteetan. Ekoizpenari dagokionez eta banaketaren arazo ere badugu lehenik eta behin ze banatzaileak. Banatzaileek film asko dituzte eskuartean, ezin izan dituzte erakutsi, metatu da dituzte, atzerapena dute, eta ez da batera erraza izan filmak erakustea zinemaretoetan. Eta zaila izango da, eta uste dut denbora bat behar izango dela, eta uste dut Frantzian suerte nahiko handia dugula ze filma zinema asko babesten da. Baina zinemaldiak daude, bueno, zuek hemen zaudete, jende asko egonda etorri da aretora, eta bueno, ematen dugu zabatzuk berriro hasten hasi direla berriro, eta espero dut horrela izango da eta irango duela, eta honek bere denbora askatuko du. Hemen, bai, kaixo berriro, nik galdetu nahi nuke, ze simbologia du katuak,
zer esan nahi izan dezake gatuak eta komentatu grazia izan didala aretoan proiektzioan ia atentzioak gehiago ditu diola publikoari katuari egiten zaiona eta ez beste goza batzuk pertsonaiari gertatzen zaiena edo hortzak eta bar, eskerrik asko. Bueno, nik uste nun miagatik beldur gehiago izan dituko zuela jendeak, ba, katua ipuin gotikoen tradizio bat iragokio, pixkat de abrua da, ez? Eta Albert aurkitzen da diabroaren antzeko den norbait, ba, dentista bezala miaren hortzak berregitera tortzen dena. Eta opari batek hartzen dio aurrari, katu bat, kide bat, azken batean, baina elementu hori surrealista xamarra da. Eta, bueno, historia honetan esan zideten hori ez da normala, dentista batek katu batek hartzea. Hori ez da normala. Bueno, niri gustatu zitzaidan katuaren pertsonaia. Bera delako bidalitako, deabruzko bidalitakoa, katuak ez zuen inondik inora ere sufritu. Katu hori bikaina da, bi edo hiru katu izan ziren, ez ziren bakarra izan. Ez zen bakarra izan. Eta oso simpatikoak ziren, eta haiek itotzea oso erraza izan zen. Eta traumatizatu zena estenan Albert izan zen, eta ez katua azken estenan, katua klinikan dagoenean, eta jauzi egiten du pozpozik Albert ikusten duenean, eta Albert ere pozik gelditzen da. Suerte handia izan genuen katu horrekin. Hai, eta pregunta? Hai, Yo solo preguntarle... Nik bakarrik galdetu nahi nioke nola jakin zuen bere egokia zela. Bere gioilaria egokia zela. Barkatu, errepikatuko duzu, bai egia esan ere ez diogu ulertu. Ah, nola jakin zenuen sonidista egokia ezinela aukeratzen historia transmititzeko. Nola jakin zenuen profesionala egokia zela sonidista zaida. Soinu arduraduna zaida. Ba, ni jadanik ikusiak nituelako filmatzuk eta soinu montatzaileak lan egindakoak filmaketaren ondoren parte hartzeko, ez zuen gurekin batera, ez zuen bakarrik berak lan egin, beste pertsona batekin batera lan egin zuen. Eta Kania Sumuto da soinu muntatzaileak, bueno, nik berak egindako filmatzuk ikusi nituen, eta banekien gauza oso interesgarriak egin zitzakela, eta egiten zituela. Eta filmaren giroa oso ondo ulertzen zuela, baina baita ere filmean lan egin zuten beste pertsona guztiekin intuitiboa da. Erronka dira, bueno, pertsona honekin hau eta hau egingo dugu. Eta suerte handia izan nuen film honekin, hau da, taldeak asmamen handia izan zuen eta oso motibatuta zegoen. Irudian, soinuan, baita ere osagarriak egin zituen pertsonak, aksesorista ere pertsona bikaina zen, oso inspiratuta zegoen. Bera zinemaren opari bat izan da, zinemaren jainkoari eskerrak pertsona hauek ekartzeagatik. Bueno, bukatzeko, bai, azken galdera, bukatzeko. Bueno, galdetu nahi nioke, berak Donostian izan dituen parte hartzen gatik, bere film guztiak zuzenari berriak irabazi zuen, eta bere filmak erakutsi ditu. Eta epaimaiaren saria ere, zer espero duzu ora Donostiatik pasatu ondoren, eta zer esan nahi du zinemaldiak, Donostiako zinemaldiak zure karreran? Donostiak zoragarri erutzen zait, izugarri gustatzen zait Donostiara etortzea, Donostiako zinemaldia oso atsegin erutzen zait, oso abegia handikoa, bueno, jende gutxiago dago, bai, baina zoragarri erutzen zait.
oso abigitsua da. Jende asko egoten da aretoetan, egiazko publikoa, ez bakari profesionalak, eta filmak ikustera etortzen dira jakin gabe, ze filmak diren, ba, bueno, kuriositatea dutelako, edo... Eta egia da, ez ditudala film asko egin, baina beti ekarri izan ditut Donostiako zinemaldira. Hori esan nahi nizuen. Eta horregatik oso pozik nago, hiper zoriontsu nago hemen nagoelako, mil esker zinemaldiko antolatzaile gomidatzeagatik. Gaez, bezko, ez tujuru la... Eta ikusi nahi konuke zein den prentxaren erantzuna. Beti oso prentxa txarra izan dudalako beti hemen, baina, bueno, pozik nago zuek hemen egoteaz, eta horren beste galderak egin izanaz. Eta oso, atseginak izan zaretelako, bueno, suerte zuen filmarekin, eta txalo handi bat, romani dentzat ere bai, guztiontzat txalo handi bat.